Olioak, untxi mastodontikoak, antzarrak, edo espezie sailkaezinak. Denak ikusgai nazioarteko hegazti hazkuntzaren Laudioko erakusketan. Zenbat hegazti dago, zenbat animali? Bueno, gaurko erakusketa honetan seriun bat ale gaur jarri ditugu, oioak, untxiak, agateak, okak, badaude pavoak ere. Zer da gehien gustatu zaizuna? Agian antzarrak edo, bai. Eta zure txikiari zer da gehien gustatu zaiona? Gozatu du berak ere esposaketarekin? Bai, dago nahiko flipatua. Begi zorrotzez begiratzen ikusten zaituzu, kabereak dituzu, ez da? Bai. Zer daukazu? Oiloak, okak, Eta nolako genera aurkitzen duzu hemen? varietate asko. Zelako untxiek dituzuen? Bai, badaude hor untxi erraldoiak deitzen zaienak, espainol arraldoiak da arraza eta bai, 8 kilora arte heltzen dira. Behiek, konekui bere bai. Horren handitzek ezi esen izango. Horango horik ez, Horango konekurik ez, Euskal oioak dauka 5 arrazalen esan dudan moduan. Esaterako orain, kameran agertzen ari diren horiek zer arrasakoak lirateke. Honek leposoiak dira eta bueno, Leposoiak ikusten dugula argi zergatik, ez? Zeren lepoa nahiko arraroa daukate, ez? bai, ez dute lumarik lepoan. Bata zuria eramaten gizonak zer egiten ari dira? Bueno, horrek dira epaileak. Horrek adibidez, 86 dauka, zer adierazi nahi du? Bueno, gehienezkoa da 87 eta 86 da oso bere arrazan ezaugarriak ondo betetzen dituela, ez? Eta beraz, primerako joa da horko hori, ez? Oilarra hau oso ona da. Oilarra da, bale, ondo da. Eta esposak eta Laudion egitea, ez da inolaz ere kasualitate izan ere, bertan badago autoktonoa den arraza bat, eta Laudioko arraza hori genuke, Sergio? Arraza galduta egon da, gaur egun 70 bat ale badauzkagu hegoalaken barruan. Euskal Hiloa eduki dut, antxarrak bere ditut, usoak bere ditut, oiak bere ditut, bai. Pizkat gogoratxera zer zen hau guztia, eta ja usain berezia da, ona sartxa, ja bakarrik. Zer fitxatu duzu horrela etxera eramateko? Euskal Hilo bat eman. Beraz, animaliak gustoko bat dituzue eta usain fuerte txamarrak inportez bazizkizue, Laudioko azoka hau da zuen tokia, asteburuan irekita egongo dena. Laudiotik, Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.